Gaur no kontatuko du ipuina. Guk. Eta ze ipuin kontatuko duzue. Pedritana. Venga, ba? Zein zan? Pedrito zan mutiltxu bat zana txikia. Eta bizitzana etxanon. Eta zeukan 10 behi. Baina egun batean eta egunero joan barzen paseo bat egitera 10 behiekin. Eta egun baten hasi zan kontetan eta egon zin. 1, 2, 3, itxon, barriro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Falteda behi txikia. Eta joan zan bile. Eta derrepente agertu zan. Eta jauzi zan zulo batera. Eta Pedrito joan izen bar zan etxera sokaren bile. Hartu zeuen behi txikia. Eta gero egon zenan bueltetan behiarekin itxi zeuen korta zabalik. Eta joan izen bar zan behi danan bile. Eta azkenean aurkitu zituen behi guztiak eta libratu zen gurasoen bronka. Eskerrak, ez da? Eta orain kontatuko doztezue beste ipuina? Bai, hurra! Nik kontatuko dizuet urren ipuina. Bazen behin, Bartolito deitzen mutil bat. Bilbon bizi zena, eta egiten zuen txakolina. Baina berak irailean behar zuen eguraldi ona. Eta normalean egiten zuen txarra. Eta aurten egin du eguraldi ona. Eta orduan Bartolito aurten zelan dago? Pozik. Oso ondo. Eta nor zan Bartolito? Zure anaia. Eta Pedrito? Mutiltxu bat. Baina nor zan? Amatxun? Amatxun aitite. Eta zuen? Aitite. Bueno, egingo dugulo? Bai. Gabon. Gabon.